Gauza ona dauka, ulertu digutela veganismoa eskubide fundamental bat dela, baina gero ez dut ulertzen zergatik onartzen dut ere bai nire alabak diskriminatutak izatea eta ez egitea ezer. Esaten du, orekatua izan behar dela, eta nutrizionista bat begiratu behar dela beste menua bezala, eta ezen hori betetzen, eta batzutan ez zieten ezer sukaldatzen, edo haragiaren ordez jartzen zioten letxuga. Zeren uste dugu hau dela injustizia bat, zeren denok eskubidea ditugu gure bizitza, gure ideologiarekin jarraitzeko, erlijioak bezala, eta ez dugu onartzen gure alabak eduki duten tratua.